poesiara hurbilduko gara hurrengo minutuetan, gaurko ekate saioan. Ricardo Arregi dako gurekin. Arratsaldeon, deskarrik asko gure etortzearren. Poesiara, zuzeu nola hurbildu zinen, Ricardo? Poesiaren mundu hontara, poesia hurbildu zan zuregana, zela izan zen? Bueno, nik uste dut beste jende askok bezala, 16 urte nuela, edo ez dakit zer, hasi nintzen gauzak idazten. Eta, konturatu nintzen, gustatzen zitzaidala idaztea, irakurtzea ere gustatzen zitzaidan, eta eroso nengoela mundu horretan. Oso gauza pertsonala zen, oso nik inorez nion erakusten zer egiten nuen. Ez nahi inoiz poeta gaztea izan, ez dut inoiz argitaratu liburu bat 20 urterekin, edo nire lehen liburua argiteraturenean 30 urte nuen, ja. Ez nengoelako oso segurunik egiten nuena, edo nik egiten nuenaren balioaz, eta oso seguru egon arte, eta beste pertsonek nirea ondo zegoela esan arte, ez nintzen nire buruaz gehiagi fidatzen. Eta gero, gero behin hasita, dana joan da ondo, motel, baina ondo. Literaturako poema o poesia literaturako plano berian jarriko zeke, literaturako genero Bai, nik ez dut literaturaren barruan daude genero asko, variazio asko, eta poesia da haietako bat, idazteko manera bat. Poesiak dauka behar bada arreta berezi bat formarekiko, baina, nik uste dut beste generoek ere formekiko formak nola egin behar dire eta ardura daudela. Egia da, poesia da bisualki ja azteko da diferentea, lerro guztiak ez doaz orrialdearen bukaeraino, orduan bisualki ja zerbait ezberdina da. Baina, beste genero bat da, oso genero zaharra, oso genero landua, eta beraz zaila da zerbait aportatzea batzutan. Poesia da ere kutxa handi bat, eta kutxa handi horretan sartzen da denetarik. Orduan, badago jende bat esaten duena poesia ez dela literatura, edo poesia dela literatura, baino zerbait gehiago edo haratago doala poesia, baina nik egiten dudana da genero literario bat landu. Egia da gero poesia hitza erabiltzen dela, edo poetiko adjektiboa erabiltzen dela beste gauza batzuk izendatzeko, ez? Pelikula poetiko bat, edo ez dakit zer, baina, hori da, nik uste dut, hitzaren esan nahia gero eta handiago egin da, eta orain kutxa handi bat. Hori da, ez diozunean tradizioa, historia badakola, behar bada horrek enola baiteko sama ipinixau poesiari? Agian bai. Egia da historiarekin batera, historia zaharra duela eta bar, baina historia horretan egon dira bilakaerak, egon dira